Bai, lagunok, harrapatu nauzue. Bai, erosketa batzuk egiten zarean, bai. Sorgina banaiz, baina nire sasoiko emakumea ere bai modernoa eta teknologia berriak erabiltzen ditut. Zuek bezala, WhatsAppa, txioak eta bidaltzen dizkidazue. Justo duela egun batzuk, WhatsAppa jaso nuen. Eta hauxe zioen. Kaixo! Horrela dago idatzita, Zer da hobe? Hobea. Mac OS isa Yosemite edo Windows 8.1. Ia, zuek ze uste duzue? Kazetagunea dela hau? Herritarrentzako informazio bulegoa? Ez ederrok, euskararen gaineko zalantzak eta kezkak argitzeko gaude. Baina, ara, gainera, ez didazu esan nor zaren, zenbat aldiz esan behar dizuet izena jartzeko demontre. 1, 10, 11, 11 euskaraz asko da, baina antzadanez gutxi zuretzat. 11.000! Beti horrela amaitu behar izateak ere. Bueno, gauzatxo bat egingo dugu. Nire ordenagailu magikoan Maribook honetan ikusiko ditugu sistema operatibo horiek eta sailkapen bat egingo dugu. Ara, lehenengoa Mac OS isa Yosemite. Ai, ze polita, mendia, sagar bat ere agertzen da. Sagardoa egiteko, ze euskalduna. Baina euskaraz jarri nahi eta erdara utxean. Utikan sagardo asko, baina utikan. Ara, beste bat. Windows 8.1. Hau bai, euskaraz. Oso ondo, bai. Tira. Gile me sobli, Windows, gile me sobli. Beste bilaketa bat egin, eta 3. ailten zait. Linux, Ubuntu. Bai, Linux, hau euskara utzean dago! Ai, ze ondo euskaraz! Beraz, laguntxo, nire sailkapenean, euskarari dagokionez, ez dago dudarik lehenengoa, Linux. Euskaraz dagoelako, librea daelako eta doainekoa. 2. postuan, Windows. Ez da librea, ez da doainekoa, euskaraz dago, pagatu egin zitzaion, baina orain euskaraz egiten dute, eta horregatik 2. postuan. Eta 3. postuan, nino, 3. postuan Mac. Oso polita, sagarrasko, baina erdara utzean. Beraz, zuek atera kontuak. Lagunok, zer nahi duzue euskaraz, badakizue zer aukeratu. Eta honen bestez, agur besterik ez aigeratzen esatea. Hala ederrok eta xuxenek zuen idatziak ganoraz zuzen ditzala. Euskararik onena tekleatu egiten dena. Agur.